Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Osasun saileko gomendioei jarraituz, gure programazioa pixka bat moldatu behar izan dugu, baina hala ere aurrera jarraituko dugu. Beraz, has gaitezen. Has gaitezen gaurko komunikabidetako azalak aztertzen. Ikusitzagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur eguraldiak ildo beretik jarraituko du. Zerua hodeitsu egongo da eta tarteka ostarteak zabalduko dira. Egunaren bigarren partean zaparrada txiki batzuk bota ditzake noizbehinka, bereziki barnealdean. Temperatura altuenak 20 gradu ingurukoak izango dira eta haizea ipar mendebaldetik finkatuko da goizean. Bihar, asteartean fronte hotz batek eragingo digu eta eguraldiak okerrera egingo du. Lainotuta egongo da eta zaparradak botako ditu, batez ere arratsaldean, eta baliteke trumoitsuak izatea. Barnealdean eguerditik aurrera iparraldeko haizea nagusituko da, bolada gogorrekin Ebro ibarrean. Kostaldean mendebaldeko haizea nagusituko da. Goizean hego ukitua izango du eta arratsalde gauean iparraldekoa. Horretaz gain, temperatura ere jaitsi egingo da, eta maksimoak 20 gradutik behera geratuko dira. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo, egunon Jose Mari, zer moduz? Kaixo berdin, oso ondo, pozik, zuekin Xalua telebistarekin nagoelako. Nola ditu behar zaitugu, Jose Mari ala Porrotx? Bueno, momentu honetan ikusten duzun moduan, Jose Mari bezala nago, baina nire barruan ere Porrotx bizi da. Beraz, askotan esaten diate Porrotx kaletikan eta nik kaso normal eta pozik egiten dut. Beraz, esan ezagezu Jose Mari, esan ezagezu Porrotx eta esan ezagezu Jose Mari Porrotx. Primeran. Eta, bueno, orain hizketan ari gara zuek bizidantza ikuskizuna DVD-an kaleratu duzue.
Bai, proiektu honekin badamazkigu urte gutxi batzuk. Jon Maia eta Vanessa Castaño dantzariak eta koreografoak hurbildu zitzaizkigun Errenteriatik. Ukai taldean aritzen dira dantzan, baina Errenteriako udal dantza eskolan ere bai. Eta horren etorri zitzaizkigun proposamen batekin. Eta euskal dantza tradizionalarentzat doinu eta hitz berriak egitea proposatzen ziguten. Nola baita ere erreporteriarentzat aldaketak, berrikuntzak beti etortzen direlako ondo, ez? Eta kontutan hartuta Euskal Herrian, baina herri guztietan da, euskal dantzan talde bat, proposta horrekin etorri zitzaizkigun eta guk oso ongiatu genuen, lanean jarri ginen, Xabier Zabala musikariarekin, Leire Bilbao poetarekin, idazlearekin, Maite Mutuberria ilustratzaile iruindarrarekin, lantalde bat osatu, eta horrela abiatu zen proiektua, bai. Eta berez, orduan dira euskal dantzen kantuak ez, baina letrekin eta pixkat moldatuak. Bai, pentsa tradizioak nonbaitetik datoz, ez? Eta garai batian, geure tradizioa bidez oso lotuta dago naturarekin, baserritarren eta nekazarien lanekin, lurrarekin, azken finean bizimoduarekin eta garai bakoitzean bertako herritarrek garai horretan bizi dutenarekin, ez? Horrela sortzen dira abestiak, sortzen dira dantzak, sortzen dira musikak, sortzen da literatura, sortzen da guztia, ez? Eta orduan, noizbaitetik datorkigu tradizio hori, ez? Eta, ikusten baino gure kulturari, kantatzen dugu Inauteriei, Santa Agelari, San Juan Suari, izen horiek eman dizkiegu, baina udako solstizioari, eta guzti horiek baita ere Gabonetakoak olentzaroa, orantzaroa, daude lotuta geure lurrarekin, geure naturarekin, nonbaitetik datoz, noizbaitetik, ez? Eta orduan, tradizioa hor dago presente beti, baina tradizioa hori ere eraldatu daiteke, eta propuesta berriak ere egin daitezke, kontutan hartuta, gaur egun bizi dugun garaia, eta garai honetan, guk euskaldunok, dauzkagun ametsak, dauzkagun erronkak, dauzkagun kezkak, bizi dugun mundu honetan, dauzkagun bildurrak, eta, guzti horiei ere jarri nahi dugu hitza. Eta geure hizkuntzatik, geure kulturatik, saiatzen gara erantzunak ematen, propuestak lantzen, nola bizi nahi dugun gaur egungo munduan, eta zer eskaini nahi dugun gaur egungo munduari. Eta orduan, euskal dantzak badatoz nonbaitetik, eta guk gaur egun egin genien ekarpen bat. Gaur egungo egunean ditugun amets, erronka, kezka, guzti horiek bildu, letra batzuk egin, eta hor dauden doinu horiek ere berrituz, izan daiteke ohorezko kontrapasa, agurra, bezala ezagutzen duguna, izan daiteke martxa, patadera dantza, izan daitezke, banangoa eta fandangoa, eta San Petrik, eta dantza guzti horiek bere hortan dantzatuta, doinu eta hitz berriekin. Eta hori izan da propuesta bizidantzarena, eta oso pozik gelditu diren emaitzarekin. Eta horrela abiatu ginean joan den azaroan herriz herri. Eta hori, orain, suposatzen dut, emanaldi honekin lanean ibili beharko zinatekela, ez? Baina koronavirusaren egoerak bertan bera utziko zituela emanaldiak. Bai, pentsa, Iruñan bertan izan ginen anaitasunan. Denok izango duzu gogoan, Enrique Maia Iruñako alkate txit agurgarriak nola pixkat baluarten eskaini behar genuen saioa bertan bera utzi zuela, pixka bat, eta orduan anaitasunan eskaini genuen, aretoa beterik zegoela, eta eskaini izan dugu Nafarroan ere Lizarra egin behar genuen saioa, baina azkenean Oteitzan ere egin genuen, Lizarrako alkateak ere etziulako bertako kiroldegia usten erabiltzen uzten, baina
Nafarroan hainbat saio ere burutu genituen, zizurren izan ginen eta beste hainbat herrietan, urteroko egutegiari erantzunez. Martxora arte, justo koronavirusa orduan iritsi izan, egin genituen 57 saio. Eta gehientsuenetan dantza taldeek parte hartu dute. Segun helburua zen, propuesta honekin, geure saioa eskaintzerakoan herriz herri, bertan ere, bertako herriko dantza taldea edo dantza eskola edo dena delako talde horiek geurekin parte hartzea oholtza gainean. Eta oso pozik ginen geure kalkulua zen, ikasturtea bukatzean, orotara 80 bat dantza talde parte hartuko zutela gurekin eta 3.000 bat dantzarik parte hartuko zutela oholtza gainean dantza hauek eskaintzen. Bideo tutorial batzuk egin genituen, dantza taldeen eskura jarri, ensaioak burutu, elkarrekin gero ensaiatu egunean bertan eta aurreraz. Eta esan bezala, 57 saio egin genituen, iritsi izan koronavirusaren etena, eta gure asmoa da, iraian berriz berrartzea, ez? Genuen egutegia edo egutegiaren zatitxo bat. Eta, oso pozik abentura honekin, ez? Ezagutu dugu talde asko, ezagutu ditugu dantzariak, ezagutu dugu bizi duten ilusioa, egiten ari diren lan izugarria, euskal kulturari egiten duten ekarpena, eta baita personena. Kulturak, persona bezala, askatzen gaitu, geure burua ezagutzen laguntzen digu, ondokoarekin harremantzen, komunikatzen, nolabait euskal kultura oso importantea da, gutako bakoitzarentzat, taldearentzat eta herriarentzat. Eta gaur egun bizi dugun mundu kompetitibo, basati, individualista, honen aurrean euskal kultura sekulako bakuna da, koronavirusari buruz ari gara egiten bakuna da, nolabait, balore eskor guzti horien aurrean eta benetan koloretako mundu bat une dugun horren alde, ez? Eta orduan apostua gora kultura, gora euskal kultura, gora geure komunitatea, geure pertsonak eta gure herria. Eta hori euskal kulturaren bidez egiten da eta guk hori ikusi dugu herriz herri nola hala den. Orduan, ikuskizun honetan ez, egiten den elkarlanak bereziago egiten du? Bai, agia esan, gure taldearen filosofian elkarlanaren nolabait bide hori oso txertatuta dago, oinarrituta. Eta Euskal Herrian horretarako erraztasuna ditugu. Geure herria txikia da. Gu ez gara Titanic bat. Gaur egun bizi gara mundu batetan, nun ematen du Titanic baten barruan goazela izebergaren kontra. Pizkate pentsan zenbat arazoa dauzkago munduak, aldaketa klimatikoa, espezieen suntziketa, zenbat gerra, zenbat okupazio, zenbat mundua esiz beteta dago. Arrazakeria, akedian gelitzen ari gara, egunotan, nun nahi, munduan zehar. Etorkinak itxasoetan galduta, itotzen. Mundua bide txarrean dijoa eta Titanic batean ematen du bagoazela barko erraldoi batetan, baina konturatu gabe edo konturatuta bagoaz ondoratzea. Eta geure herria aldiz, herri txikia da, Euskal Herriak, gu diogu izokine garela, saltoka korontaren kontra, eta txiki izateak ematen dugu aukera elkar ezagutzeko, elkarrekin aritzeko, elkarrekin saretzeko, eta gure txikitasunetik aldaketak emateko, tximeletaren egalaldiaren moduan, guk egan egiten dugu hemen eta egalaldi horren efektuare somatzen da munduaren beste puntan, Eta horren, beti izan da elkarlana geure oinarri bat, horregatik euskal bertsolariekin, idazleekin, abeslariekin, kasu honetan dantzariekin egiten dugu lan, horrek erresten ditu gauzak, aberastu egiten ditu, eta gu sentitzen gara oso sortedun, Euskal Herrian bizi garelako, halako aukera dugulako, eta zoriontsua garelako, euskaraz, Euskal Herrian munduari geure kolorea ematen, ez? Orain DVD-a kaleratu duzuela, zer nolako harrera izan duen? Bai.
Bueno, gu pixka bat lanean hasi ginenetik eta dagoeneko 33 urte egin ditugu, ikusten duzunez, bibotea ere txurituta daukat, ja, zimurra daukat aurpegietan, ja, pintatu egiten garenean ere, tarteka, holtzaren atzekaldeagoa zenean, ispilu txiki badakagu bertan eta goten gara, zimurren markak, pixka pinturan katzen zezkigunak, goten gara berri ere zitun jartzen, Horan ja, urte batzuk pasadia hasi ginetik, pentsa, 33 Lasarte horian hasi ginela, geure herrian aurren 80%ak aereduan ikasten zuenean, haientzat euskara, etzenean, ezer, ez etxean, ez kalean, justu eskolan, ez? Ukizkat euskaratik eta alaitasunatik abiatu ginen, eta gero ere, baloreak erantzi genizkion pizutabe horiei. Euskara, alaitasuna, baloreak, ez? Eta horren, beti plantatu ditugunean geure proiektuak, beti grabatu ditugu eta plazaratu ditugu, ez? DVD-en bidez, gaur egun sare sozialak hor daude eta sare sozialen bidez ere plazaratzen ditugu. Eredu batzuk joaten dira sortzen, berriak sortzen, beste batzuk agortzen. Eta DVD-en kasuan, hemen daukazu, bizi dantza DVD-a, plazaratzen dugu gero ikuskizuna, irutzen zaigulako ederra da guretzat, lehenik eta behin geure lan guztiak daudelako bilduta eta atzera ikusten dugunean zer egin dugun, barrea sortzen zaigu, ilusioa sortzen zaigu, ikusten dugu ze evoluzioa izan dugun, ze gauza joan garen ikasten geure bidean ez, eta oso pozio gaude egindako bidearekin. Eta, batetik jasota gelditzen da, bestetik eskaintzen duzu, produktu hori ere kaso honetan euskal dantzak dira, ikusi ditzazkezu betean, ikasi, praktikatu, nolabait bada material bat didaktikoa dana, eta orain nahiz eta DVD-aren eskaintza, pizka bat, desiente jetiran sare sozialak hor daudelako, abestiena bezala, ez? Hor da Spotify eta dauzkazu beste kontu batzuk, gaur egun materialki produktu hauek ari dira, beste forma batzuetara salto egiten, ez? Eta, DVD-a bai plazaratu dugu, Andoainen grabatu genuen, Errenteriako udal dantza eskolako lagunekin, oso gauza polita da, eskuragarri nahi duenarentzat, jaso dezake. Eta, geure ere, egia esan, pizka DVD-ak ere saldu izan ditugu bere garaian, eta horrek iturri batzuk garrizkigu, aukera izan dugu inbertitzeko horiek, proiektu asko bideratu ditugu, paiaso gintzatik aratago, irrien lagunen proiektua, gaur egun bizipozan gaude, 35 elkartetan, oinierri herrizitaien egitasmoan, lur eta mets proiektuare, pelikulare bihurtu dana eta hori bultzatu dugu. Paiaso gintzan aritu gara, Zurgorriarekin, geure eskainiz, baina lehen aipatu duzun bezala, elkarlana oso importantea da, eta geuk zerbait argi badugu izan da, geure indarra, jakitun izanik, konstiente izanik daukagun indarraz, eta indarra izan daiteke txikia, ertaina, haundia, baina ukutako bakoitzak daukagu indar bat, eta indar hori erabiltzea, eta horrekin eragitea, amesten dituzun helburu horiek lortze aldera, ez? Eta hori, elkarrekin egiten dugu, eta geure kasuan, dauzkagun tresna guztiekin, ez? Eta, guri DVD-ak edo diskoak plazaratzea, batetik suposatu dugu geure balioak eta geure lantzen ditugun kultur lan horiek zabaltzea batetik, eta gero ere, horrek ematen digun indarrarekin, beste proiektu batzuk abiatzea. Eta orain ere, horrela egin dugu, eta oso pozio daude markarekin. Eta hemendik aurrera baduzue beste proiekturen bat pentsatuta, la momentuz bizi dantzarekin jarraituko duzue bueltaka Euskal Herritik? Gure asmoa da, orain koronavirusarekin izan garen honetan, batetik egon gara geure lagunekin bat eginik, pentsa 3 hilabete hauetan zabaldu ditugu, 600 bideo baino gehiago. Urte betetzeak, pentsa zenbat aurrek ospatu izan duten urte betetzea etxean lagunekin elkartu gabe, eta askotan eskatu dute, izu bideo bat ingozu, urte betetzea direla, eskoletan ere, umeak animatzeko, zoriontzeko egiten ere dian lanagatik etxeetan,
animok emateko hori, egin ditugu bideoak eskolentzat, egin ditugu bideoak udalentzat, eskatu dute udaletxetatik, mezua zabaltzeko umei, eta, egoera honen aurrean, beraiek ere, umeak izan dira azkenak. Osea, hemen, garridia, lantegiak, eta bestelako eremuak, eta jarri dira martxan, eta umeak egia izan dira etxeetan, gelditu direnak, iaia azkenak izan dira etxeetatik ateratzen, beraiek eta gero ere gaixotasunak, sindromeak eta izan dituztenak, hor Nafarroan bertan ikusi dugu Lizarran ere, Maialenek, Aiolaren amak, ze salaketa egin duen, txaldarrekapena, jende asko egondu da, fisioterapia behar duena, logopedia, psikologoa, halako behar asko dituenak eta geratu dutana, zokoratuta, ez, eta alde horretatik, esaten dintzen, zenbat bideo egin ditugun etxetan, ez? Egin ditugu zorionak, udalak, eskolak, jende asko hil egin da ere bai. Hil egin dira gurasoak, aitona monak, tarte hortan, hori begira ere egin ditugu bideoak. Hori izan da gure lanaren arratsatako bat oain etxetan konfinatuta egon garen honetan, ez? Baina horretaz gain ere, aritu gara sare sozialak elikatzen, eta egunero gure zalei erreportaiak, abestiak, bideoklipak ere zabaltzen, eta bestetikan ere ongea prestatzen aurrea begira zer egin behar dugun. Eta bizidantzarekin hasi behar badugu iraian ere, azarorako nahiko genuke estrenaldi berri batekin etorri. Eta oraingo honetan, heriotzaren gaia landu nahi dugu. Eta Mari Mototxen ama, pixka bat hilko da, eta pixkat horrek suposatu diguna Mari Mototxi, suposatu diguna guri, atzera begiratu ze ederra izan dan, pixkat emakume honekin partekatu dugun guztia, zenbat irakaspen utzi dugun, nola gertu zaizkigun gure barrutan, aurrea begiraren nola jarrituko dugun horrekin, eta azkenean izan zirelako garelako izango dira, kontinuon bat da ez bizitza hau, eta jasoz, emanez, eta batzu dagoaz, beste batzu badatoz, hori da natura, hori da bizitza, eta hori landu nahiko genuke azarotik aurrera. Eta lan horretan, ere plazaratuko dugu ipuin bat, ilustratua eta abesti rekopilazio batekin, eta hor gaukagu Julio Soto, bertsolaria, naparra, iruindarra jaiotzez, baina hor Gorriti aldean eta bizidana. Eta berarekin ari gara ipuin hori lantzen, eta Maite Mutuberria iruindarrarekin ere ilustrazioak egiten, ez? Eta oso ilusionatuta gaude lan horrekin, dagoeneko konfinamenduan ginenean egin dugu gidoia, eta dagoeneko bukatuta daukagu, eta kontatuko duzue sekreto bat. Konfinamenduan lan egiteko eta sortzeko, ze arazo asko daude, zein da formula. Lehenik eta behin egin behar dugu ordu erdiko tarte bat hartu, gure barruak ustutzeko. Dauzkagun bildurrak, dauzkagun minak, dauzkagun amorruak, kezkak, egoera honek hori dena ekarri dugu. Lehen bizi guztu, eta elkartzen ginean bakoitza bere puntan paiasoak, eta azte ginean guztuketa horretan. Bizkata morra zituak eta zeak eta bota, partekatu eta gero ja, behin ustuta zaudenean, horrekatik hasten zara sortzen. Eta sormenari ere utzi dugu leku bat, baina egia esan ez dela erresta izan sortzea egoera honetan, prozesu honetan, eta gure kasuan formula hori arkitu dugu. Lehen bizi ustu, partekatu, maite ditugunekin sentimendu guztiek, eta gero hortik abiatu, eta oso pozia gaude egia esan egin dugu lanarekin, eta aurrea begira dauzkagun proiektuekin. Oso garrantzitsua da, ez, egiten duzuen lana, suposatzen dut baloratuak ere sentituko zaretela, hainbeste mezu jasoz eta zorion mezuak eskatzen eta animoak. Bai, oso pozia gaude, gure lana oso esker honekoa da, ez, pena baldin badaukagu aurrea begira zerbaitekin da, ezingo degula musuak eta besarkadak eman, oain arte ematen dituen bezala saio guztietan, ez? Gure lana oso esker honekoa da, oso musuk ematekoa, oso jasotzekoa, oso
lehen aipatu didazu, Jose Mari edo Porrotx edo zein nintzen, ez? Eta Jose Mari asko eman dio Porrotxi, ez? Jaio zenetikan Porrotx eman dion bere ahotsa, bere ibilera, bere izakera, bere beldurrak, bere arrokerik, denak eman dizkiot. Baina Porrotx joan da garatzen ere, bere nortasuna joan da egiten, harremanekin ere, joan da haunditzen, eta Porrotxek asko erakutsi dit niri, Jose Mari, ez, eta zerbait erakutsi baiet izan da, emozionalki, musuak, besarkadak, sentimenduak, partekatzeak, asko laguntzen digula personalki eta talde eta komunitate bezala, ez. Eta orduan, egitea da, gure lana oso eskerronekoa da, eta horrek eramaten gaitu pentsatzera, eskerroneko izan behar dugula guztiekin, kale garbitzailearekin, kafe bat zerbitzen digunarekin, orain agerian gelditu da, geure zahar egoitzetan zaintzen dituzenekin, osasuna lantzen dutenekin, baserritarrekin, geure nekazariekin, sabela eta bihotza betetzen dizkiguten oiekin, edo zuekin ari zaretera informazio lan bat bideratzen, dena gara importanteak, lana bata edo bestea izan, dena gara beharrezko eta kariñoz egiten denean lan bat eskertu behar da. Eta nik uste dut, elkar osatzen dugula eta gu sentitzen dugula kariño hori, maitasun hori, baina horrek eraman gaitula pentsatzera esker honeko izan behar dugula denekin, ez? Eta denon artean osatzen dugula komunitate bat, herri bat, eta askotan baztertuak, ez, uzten ditugun horietako askok, lan askok, orain ikusi dan bezala, oso importantea dira beharrezkoak, erdigunean behar dutela egon, zaindu behar ditugula, eta nuzet irakaspen bat jaso dugula azken hilabete hauetan, ez? Nahiko nuke irakaspen hori zerbaitetarako baliagarria izatea, eta mundua aldatzera joan behar dugu. Badakit egun batetik bestera ezin dela egin, ze aldaketak sakona dira behar direnak mundu honetan. Eta behar dute, baina bai behar dute begirada bat, estrategia bat, elkartze bat, pausa bat, eta bestela Titanicekin bagoaz, azken 30 urtetan esan digute, ez? Espezie animalien erdia desagertu da. Gu espezie bezala bikoiztu garen bezala. Eta badaude gauzak gaizki dijoazenak, eta pantaila natural hori gu babesten gaituena, joaten bagara desarmatzen, desagertarazten, babesi gabe geldituko gara, eta hau izan da bat, pandemia hau, baina etorriko dira gehiago ere, etorri aldaketa ematen nahi denean bezala kliman eta halako tormenta, bapateko, uholde, itxasoaren mailaren igoera, pizka bat, hauzera hausnartu eman digu honek ez, eta nik uste dut ondorioak eta ditugula, eta planteatzen behar dugula beste mundu bat, jasangarriagoa, justuagoa, deno kontutan hartuko gaituena, eta poliki bada ere, baina aldatu inbar dugu. Ezin dugu lehen gora bueltatu, lehen go normalidadea bueltatu, pentsatuz hasi eta hasi, mundu hau gatuko zaigu bestela urputzu zikin bat bezala eta saltoka horren gainean ez. Nahiko nuke pizka bat ondori horietara iristea ez, hausnarketa hauetatik eta benetan geuretik hasita gutako bakoitzak euren buruarekin hausnartuz, baina kolektiboki ere beste bide bat hartzea nahiko nuke. Ez dakit bukatzeko beste zerbait aipatu nahiko zenuken, ala mezu horrekin bukatuko dugun elkarrizketa? Bueno, nik uste dut Euskal Herrian sortea dugula, lehen esan bezala ez garelako Titanic bat. Nik uste dugu garela Pasaiako batelera, ez? Txalupa txiki bat, aukera ematen diguna naiz eta bere txiketu zen horretan, arraun eginez, bira berala egin, norabide bat hartu, beste hartu, hanka sartu dezakegu hanka, atea dezakegu errez ere bai, eta geure herria, esaten zokina bezala gera, korrontaren kontra, txikia garelako, geure tokia
izateko borrokatu behar dugulako, begira bai irudian zer gertatzen edan aurre eskolekin, ez euskarazko eskintzarekin, nola bazterreko nahi gaituzte, ez gaituzte aitortu nahi geure herrian bertan, horrek eramaten gaitu borrokatzea, saltoka aritzea, izokina bezala korrontearen kontra, baina horrek ematen dugu empatia bat, geu bezala txikia direnekiko, ez? Eta genero ikuspegi bat ematen dugu, feminismoa, ekologia, elkartasuna, natura, elikadura, baserritarrak, eta nik uste dut horrek ematigula bentaja bat eta euskal kulturari begiratzen baiogu, geure bertsolari, idazle, abeslari, musikari, sortzen dutenari beste mundu bat ari gara aldarrikatzen aldi oro, ez? Eta nik uste dut Euskal Herrian badaukagula nahiko indar, nahiko pertsona prestatua dagoena, geure seme-alabak, gaztea gaur egun, emozionalki, adimen aldetikan, aurreago zaudete, aurreago zoaztete, suerte handia badaukagu jendea, badaukagu indarra, artikulatu behar dugu, elkartu, deon artean pausoak eman, eta munduari geure palanka txiki honetatik, buelta eman eta hasi gauza ederrak egiten. Eta nik hori ikusten dut gaitasun hori badagoela. Beraz, itxaropentsu nago eta aurrera begira, poliki bada ere, baina, bueno, pozik. Mila esker, Jose Mari Porrot, gurekin egoteagatik. Bai, eskerrik asko zuei eta esaten du Jon Maiak behin joan zan sali bat jasotzea eta esantzun dantzatzen den herria ez dela sekula hilko, ez? Guk bizi dantza egin dugu proiektua, bizi nahi dugu dantza eginez, kantatuz, euskaraz, zoriontsu eta hoize, aurrera beti. Eta hau pasialoa, zuentzak gure musu goxoa. Mila esker, ongi izan Porrot. Bai. Eskerrik asko. Ongi izan, eskerrik asko, bihatzez. Maite zaituztegu, agur denoi. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo, egunon Marta eta Josu, zer moduz? Ongi ego ere. Zu Josu Mendigorriako guraso bat zara, ez? Eta zein da momentu hontan egoera? Bai, nire alaba 11 umeretako bat da, eta orain gauden egoera, pixka bat, geldirik edo limbo batean, ez, gaude. Auzi hau, azaroaren bukaeran hasi zen, Hezkuntzako departamentoarekin harremanetan jarri ginenean, eta gure naia edo gure eskaera esan genien, eta hasieratik ziguten ezer berezirik esaten, dena hitzonak ziren gurekiko, baina aurren matrikula iristen zen epean, ja Jimenokor, ez dakit nola esan, eskua sartu zuen departamentoan edo ez dakit nola esan, eta bidali zigun beste bigarren pertsonen bidez mezu bat, eta mezu hori izan zen, gure aurren matrikulak ez zituela onartuko, eta Garesko eskolara bideratzen gaituzte, ez? Orduan,
aurrematrikula epea iritsi zen, Jimenok esandakoa bete zuen, ez zigun aurrematrikulak onartu, eta hortik aurrera pauso ezberdin eman ditugu, arartekoaren gana joan gara, sortzenekin harremanetan jarri ginen, behatokikoekin harremanetan jarri ginen, hainbat euskal eragileekin ere jarri ginen harremanetan, horren ondorioz izan zen uste dut martxoan edo otsailean izan zen euskararen aldeko manifestazioa ere, eta orain berriz ere iritsi zaigu ekainean matrikula egiteko beste berri bat. Horren aurretik ere Nafarroak ematen dituen argibideak bete genituen, eskolako zuzendariarekin harremanetan jarri ginen, hitzordua eskatu genion matrikulak egiteko, eta berriz ere ez dizkigu matrikulak onartu, eta pasaren astean aurre gabekarekin dela behatokiko bozeramailea edo zuzendaria zuzen ere, eta jarri genuen via administratiboki azken pausoa, eta gorako errekurtsoa jarri genuen, orduan orain gobernuak baditu, hiru hilabete gure errekurtsoa entzuteko, eta horretan gaude. Eta Marta, zu sortzenekoa zara, zuekin harremanetan jarri zirenean, zer egin duzu edo zein izan da zuen prozesua denbora hontan? Gu eraiekin infinito daño. Argi esan genien hasieratik, gu eta beste hainbat eragile babesa emango geniela, guk ditugun tresnak beraien esku jartzen genituela, eta horretan ibili gara. Antolatu genuen Mendigorrian egin genuen prentsaurrea, eta gero hori, ez dakit martxoa aldea izan zen euskararen aldeko manifestaldia, ez? Badaude hainbat egoera, gaur egun euskara hainbat eraso jasotzen ari direnak, eta buruka horietan gaudetan nola ez, Mendigorriako gurasoekin bat egiten dugu. Eta orduan, hurrengo kurtsora begira, zer gertatuko da edo ze uste duzu gertatuko dela? Euskal hori da eskatuko dioguna hezkuntzari, ez? Argi hitz egitea, argi ataltzea, zen zonalde mixtoan badago araudi bat, egia da, egunetan nola irakurtzen duzun araudi hori, alde batera edo bestera egin dezakezula, baina argi esan dezala, zer gertatuko den Mendigorriako txiki horiekin. Mendigorriak ez dezaguna ahaztu, egoera oso berezian dagoela. Mendigorriak duen aurreskola euskalduna da, euskeraz da. Eta ditugun aurrak eskolara matrikulakoan erderaz egingo dute? Kuntza zerbait eman du horren inguru. Gero haua betetzen zaigu, esaterakoan, denok daukagula aukera, gure eskubideak, gure guazen mailaren gainean jartzera eta argi izatera. Argi izan dezatzen gertatuko den Mendigorriako aurroiekin. Eta zuk, Josu, nola ikusten duzu egoera? Ze uste duzu gertatuko dela hurrengo kurtsoan? Pixka bat gehitu, Martak esandakoari aurreskolari buruz daukagula euskera, baina ezke soilik daukagu euskera. Ez dago gaztelerazko lerrori. Pasadan urtean, 17 urtetik 15 eskatu zuten eredua aurreskolan. 2 urte bakarrik eskatu zuten gazteleraz. Orduan, aukeratu zuten lerro berria ez irekitzea, ematen zielako lehentasuna bere seme-alabak beste seme-alabekin eta beste umeekin egoteari, eta orduan ez zen lerro berririk gazteleraz ireki. Eta
honen harira ere eskolan esan behar dugu aurten ume bakarrekin ireki behar dutela lerro bat, hain zuzen ere G eredua ume bakarrekin ireki behar dute. Guk orain, gaude, hori esandakoa limbo batean, baina badaukagu oso argi eta badaukagu Mendigorritik oso hurbil bi eredu landa eredu edo eredu mistoan gertatu zirela, orduan adibidea da, Mañelu eta Ziraukiko eskola egoera berdinean agertu ziren, hain zuzen ere 2010an UPN-ek gobernuan zelarik, bazeuden 2010 arte hainbat ume ere Mañelu eta Ziraukitik Galesera jaisten ez zuten ereduko lerroa ireki eta azkenean eskola hori umerien gabe itxi egin behar zuten eta Mendigorriko eskola ez badute eredua jartzen bide berdina jarraitzen ari da. Osea, Mendigorriko eskola bermatzeko aukera bakarra eredua irekitzea da. Eta beste adibide daukagu aurten ere bilatuetan gertatu dakoa, bilatuetan guk hasi ginen aldi berean, entzun zen bilatuetan ere 8 eskaera zeudela ereduan ikastola jartzeko, baina 8 familia horiek ez zuten ainardi edo ez dakit hain zuzen ere zer akordiora edo zertara iritsi ziren, bakoitzak bere herrian badauka bere egoera, ez? Eta dilutu ziren eskaera horiek. Gero enteratu ginen, batzuk egin zuten aurre matrikula, egin zuten Lizarran, egin zuten Abartzuzan, eta beste batzuk egin zuten Antzinen. Orduan, hori da, guk Mendigorrian gertatu ez dugun, ez dugu nahi hori gertatzea, gure eskaera diluitzea eta benetan Mendigorrian eredua eskatzen ari dela. Eta bilatuetan aldiz, hori egin dute. Orduan, gero esaten dute ez dagoela eredu eskaerari, baina realitatean ez digute uzten eskaera hori agertzea. Ez da, guk ez gara, ez gara inoen agertzen. Nafarroako hezkuntza departamentuak ez daukagu gure aurre matrikulak edo ez daukagu gure eskaeraren berri. Orduan, baditugu hori adibide oso argi, nola egiten duten Nafarroako gobernuak, ereduarekiko zerbait agertzen denean, ez? Dena den, erantzun bat, ez baduzuen laster jasotzen, kurtso hasiera ja helduko da, ez, berehala? Bai, hain zuzen ere daukate hiru hilabete guri erantzuteko, baina honetan bai erantzun behar digutela. Hain zuzen ere Arartekoari, dakit, pasadan astean uste dut egin zuela laugarren deialdia Nafarroako gobernuari erantzuna jasotzeko. Zeren, aurre matrikulari egin zigutenean Arartekoaren garaian ginen, EPA edo dena hau, COVID-19 goera dela eta baino askoz ere lehenagokoa da, erantzuteko bigarren EPA COVID-a hasi baino lehen bete zen, eta orain laugarren aldiz idatzi dio Arartekoa hezkuntzako departamentuari erantzuna eske. Eta zuek prest zaudete itxaroteko, ez? Eta ez jakintasun horretatan mantentzeko denbora honetan? Bai, prest eta gainera ez daukagu beste remediorik. Gu argi daukagu epaitegietara joan behar bagara, joango gara. Espero dugu denon artean eta borondate politiko pixkarekin epaitegietara ez joatea, baina ez badigute beste aukerarik ematen, gure eskubideak eskatuko ditugu eta defendatuko ditugu, eta argi daukagu gure seme-alabak Mendigorrian eredua ikasi behar dutela, eta batez ere
gure herrian bizi eta ikasi nahi dugulako, eta gero herriko eskola kolokan jartzen ari garelako. Eta zuk Marta sortzenetik eta kanpotik nola ikusten duzu egoera? Egoera berezia, ez? Baina ez bakarrik COVID-19aren eraginagatik, aurretik ja genituen hainbat eskaera hezkuntza departamentuari egiteko, ez? Egia da, egoera honek beste eszenatoki batean jarri gaituela, ez? Eta agerian utzi dituela aldaketa eta beharra, hainbat aldaketa eta hainbat beharra behar dituela dugun hezkuntza ereduak, ez? Gu hainbat eskaria egin ditu hezkuntza departamentuari, horren inguru euskara da lehentasuna, gure seme-alabak bizi izan duten egoera COVID-aren eraginagatik, eta hurrengo kurtsoari begira ere hainbat eskaera egin dizkiogu. Eta arduratuta gaude zen beharrezkoak diren baliabideen inguruan hitz egin ordez, murrizketen inguruari garela entzuten, ez? Edo gutxienez, hori da iristen zaiguna, zen ofizialki ez dago ezer, inork ez daki, sindikatuek ez dakite, hainbat eragilek ez dakigu, zen hezkuntzak ez dugu ezer esan. Orduan, argi dugu, hezkuntza eredua berria behar dugula, aldatu behar dugula, eta hezkuntza komunitate osoarekin egin beharko dugula. Orduan, hezkuntzaren esku dago, gu argi dugu zein den gure bidea, borrokatuko ditugu, bai Mendigorrian, bai haurreskolen inguru, bai ordenantzen inguru, zen argi dugu gure eskubidea gure dagoela eta euskara gure eskubidea dela. Eta orain denbora hontan planeatuta duzu ezakit ekimenen bat edo ekintzaren bat zerbait? Begira, hainbat mahaietan parte hartzen ari gara, eta egia da hainbat egoera ematen ari direla. Ikasleen borroka ere selektibitatearen inguru ere hor buru belarri dabiltza, orain ardura ere hor dabiltzala, hori gehien bat, ekonomikoki gastuak nora bideratzen diren edo ez, planteatzen duen manifestua. Haurreskolen inguru ere hor buru belarri gabiltza. Hainbat borroka ditugu. Gu prest gaude borroka horiek aurrera eramateko. Eta hemendik aurrera datorrena datozela. Eta zuek Josu Mendigorrian baduzue, Mendigorriako gurasoek baduzue zerbait pentsatuta? Oraindik ez, egoera hau dela eta pixka bat burua urrutxik edo utzi gaitu eta ez daukagu oraindik ekintza egiteko edo asmorik edo ez zaigu oraindik bururatu, hurrengo asteetan jarraitzen dugu egunerokoan berriz ere hor lan eta zerbait egiten dugu. Eta irailean zuen seme-alabak non hasiko dira eskolan? Hain zuzen ere, nire alaba ez da aurten eskolara sartzen, badirelako elkartu garelako bi adin ezberdinak eta nik ezin dut beste familiei buruz hitz egin edo ze asmoa daukate jakin eta ez dakigu. Gure asmoa argi daukagu eta Mendigorrian ereduan ikastea dela, baina ez badute eredua jartzen, sorbe familia bakoitza erabaki dezan. Dena den zuek borrokatzen jarraituko duzu ez, horrekin azken momentura arte? Bai, noski, lehen esan dudan bezala, jartzen badigute baite egietarako bidea, hartuko dugu, bide bakarra bada, hartuko dugu, argi daukago. Eta garrantzitsua da ez, ere agian kanpoko babesa sentitzea beste jendearena?
Hombre, noski baietz, eta gainera ez da bakarrik Mendigorriko auzia, Martak esandakoa, egunero ari gara entzuten euskera jasotzen ari dituen kolpeak, Nafarroa osotik, Sakanan, Iruñan, Mendigorrian, orduan, kasu honetan guri tokatu zaigu, baina hainbat eragile argi daukate, ez dela bakarrik Mendigorriko kasua, baizik eta euskara kasua eta euskara jasotzen dituen kolpeak, ez? Eta oso gure eskubideak defendatuko ditugu, han eta hemen, eta esan dudan bezala, epaitegietan defendatu behar baditugu, hala joango gara. Ez dakit bukatzeko zerbait aipatu nahiko zenuketen, biek, bai Marta eta bai Josu? Nik bukatzeko hezkuntzari eskatu. Argi izan bezala zer gertatuko den Mendigorriako aurrekin. Ezin da familia hauekin jolastu, ezin da uda pasa, ezin da jende hau uda guztia zain egon, zen badute beraien seme-alaben non ikasiko duten ardura hori, ez? Ez egin hori argi esan, guazen hitz egitera, bideak badaude, aukerak badaude, gu prest ide horiek jorratzeko. Guk ere argi daukagu erabakia politikoa izan behar dela, orduan eskatzen diegu PSN, geroa bai, Podemos aldugu, Izquierda Ezkerra eta Bilduri ere, Martak esandakoa, guazen guztiok nahi baten inguruan esertzera, egoera aztertzera, eta behingoz erantzun bat eman auzi honi, zeren esandakoa, ezin gara 3 hilabeteak espero erantzuna espero eta hori bingoan egonez, ez? Hau lehen kasuna eman behar diote eta adik eta hurbilen erantzuna eman. Mila esker, bikote, kontatzeagatik zein den momentu hontan egoera, eta gure pendiente geldituko gara, ea ze erantzun ematen duten. Mila esker, ziri. Mila esker, Ahotaren emateagatik. Mila esker. Ongi izan, animo. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo, oso ondo, esateko egunerokotasunean erabat murgildua eta egoera berri honek utzi dizkigun erronkei ere heltzeko prest. Orduan orain lanpetuta zabiltzate erronka berri horiekin? Bai, egia da oso lanpetuak. Hasiera batean izan genuen ertekin lehenengo fase bat. Orain ja gaude espektatibekin zer etorriko den datozen hilabetetan. Nik normalen esaten dugu lasai gaudela, baina tentsio batekin eta batez ere ja irailetik aurrera hori presio horrekin. Nik uste dut hilabete gogorrak etorriko direla eta pizka bat horri eman behar digun erantzuna prestatzen eta horretan murgildu. Eta zen neurri uste duzu hartu beharko liratekela orain momentu honetan?
Bueno, guk esan dugu momentu honetan gure lehentasuna dela enplegua bermatzearena. Ikusi dugu orain milaka langile daudela ERTE batenpean, baina neurri hori horrek amaiera bat dauka eta ikusi behar dugu etorkizunari begiran, ea egun ERTEetan daudenak ere gero enplegu horretan mantenduko diren. Hori da gure kezka nagusia, horretarako bermeak behar dira, eta esan dugu hori izango dela datozen hilabetetan gure lehentasuna, enplegua ziurtatzea hemen Nafarroan. Ere, ibili ziren aipatzen ez, ERTEak agian urte bukaerara luzatzeko aukera hori, horren inguruan ze pentsatzen duzu edo, ze iritzi duzu? Guk esan dugu, ERTEen neurria oso neurri partziala da, salbuespen egoera bati aurre egiteko edo egoera bati erantzuteko, baina guk esan duguna, kokatu behar gara epe luzeari begira, eperteinari begira, eta ikusi behar dugu zeintzuk diren gure lehentasunak. Orain arte ikusi duguna da enpleguaren suntziketa, mantendu da aipatu duzun neurriagatik, eta etorkizunari begira ikusi behar dugu zer egingo dugun ERTEren zera hori gabe, egia da sektore batzuetan luzatuko dela, beste batzuetan aldiz eta hortxe dago gakoa. Eta guk ikusten dugun akordioetan beste sindikatuetatik, inkluso patronaletik egin diren proposamen horiek aztertu ditugu, eta ikusten duguna da enpleguaren bermea ez dagoela eta horrek asko kezkatzen gaitu. Eta nola bermatu daiteke enplegua? Badaude moduak benetan hori ziurtatu ahal izateko? Guk esan dugu, enpresen aldetik hartu behar duten konpromisua da kaleratzeak ez direla eginen, Orain arte, diru publikoarekin langileen soldatak ziurtatu dira, enpresa batzuek diru laguntzak jasoko dute, inbertsioak egin izateko eta egungo egoerari aurre egiteko, eta guk esaten duguna da, hori horrela baldin bada, denon artean jartzen baldin badugu dirua eta enpleguaren bermea ere ziurtatu behar dela. Hori da, esaten dioguna gobernuari, esaten dioguna patronalari, eta erantzunaren zain gaude, egiazako patronalak ez dago klabe horretan, eta gu esaten genien, oso ondo dago, egoera oso zuentzat oso positiboa da, zerain arte estatutik bendu dira soldatak, baina mendik aurrera ez duzu inolako konpromisurik hartzen enpleguarekin. Estatu mailan ikusi genuen hau Nissanekin, orain arte diru laguntza jaso ditu, eta momentu txar baten aurrean egiten duena da alde egiten. Horien arte zina da, eta nik uste dut diru laguntza guztiekin eta ERTEekin ere egin daitekena da, enpresari esatea urtebeteko enplegua ziurtatu behar dela eta enpresa horietan ezin direla kaleratzeak egin. Halako ere neurriak hartu dira beste herrialde batzuetan eta hori da zuzen ere hemen Nafarroan ere eskatzen dugu. Orduan ikusiko dugu, ea zen neurri hartzen dituzten eta ea zer gertatzen den ERTE horiekin eta enpleguarekin dela momentu honetan asko kezkatzen duen gai bat. Ikusiko dugu eta gure aldetik ere borrokatuko ditugu. Guk uste dugu neurri horiek hartu behar direla eta kalean eta lantokietan borrokatuko dugu horrela edateko. Eta horretaz gain, duela gutxi ekainaren 5ean manifestazio baterako deia edo parte hartu zenuten eta zer aldi guztu kontatu honi buruz? Guk beti esan dugu, preso eta ieslarien eskubideen aldeko borroka sustatzen dugula. Guk esan dugu preso eta ieslariek pairatzen duten egoerarekiko gure elkartasuna ematen dugula eta hori da pixka bat egin genuen manifestazioan mailaren gainean berriro jarri genuna. Honekin batera esan genuen preso eta ieslarien auziak konfinamenduarekin, koronavirusak sortutako krisi honekin bestelako eraginak izan dituela beraien bizi baldintzetan. Guk esaten genuen mobilizazio horretan, preso eta ieslarien egoera honetan, konfinamendu bikoitza pairatu dutela. Alde batetik, beraien etxetatik oso urrun daudelako, baina gero beste alde batetik, koronavirusarekin ez dutelako eskubiderik izan bisitak jasotzeko. Guretzat hori oso larria da, beraien osasuna eta bizitza ere arriskuan egon da
estatutik ez direlako hartu eman edo hartu beharreko neurriak, eta hori ere gu agenda politikoaren baitan kokatu nahi genuen, eta esan genuen publikoki, orain Nafarroa suspertu plana edabide guztietan dagoenez, guk esaten duguna da elkarbizitzarako eta eskubideen aldeko borroka horretan plan honek preso eta iheslarien kontuak ere eta aldarrikapenak jaso behar dituela planak, eta horien artean dispertsioaren amaieran 3 laurdenak beteak dituzten presoen askatasuna, gaixotasun larriak dituzten presoen askatasuna ere bai, eta norabide horretan argi izan genuen preso eta iheslari guztien askatasuna lortu behar dela, eta horri begira beharrezkoak diren urratsak eman. Hori da, guk ere labetik konpartitzen dugun bide horria, eta kalera atera genuen aldarrikapena. Eta ze balantz egiten duzu manifestazio horrena? Manifestazio jendetsua izan zen, ikusten da benetan egoera honetan ere presoen auzia jendearen interesa deitzen duela, eta nik uste dut hori garrantzitsua dela benetan urratsak emateko. Urratsak ematen ari dira arlo ezberdinetan, adibidez sindikatu batzuen aldetik guratxekin mendu eman genuen hemen Nafarroan sare, salaketa eta beste elkarte batzuen aldetik jarritako dinamikari, hori oso garrantzitsua izan da, baina ere parlamentuan eta arlo politikoan bestelako urratsak eta konpromisoak hartu dira, eta guk ikusten duguna da, dela momentua hori hitzetatik ekintzetara pasatzera, eta inkluso sindikatuaren ikuspuntutik autokritika bat egin behar dugula. Orain arte normalean mobilizazioetan atxikimendua ematen dugu, baina guk ere ikusten dugu datorren ikasturtea izan behar dela klabe, langileak aktibatzeko eta preso eta iheslari politikoek pairatzen duten egoerari irtenbide bat emateko. Horretarako ezinbestekoa dela aktibazio soziala, eta guk sindikatutik ere norabide horretan urratsak eta neurriak hartzeko pres gaude, manifestazioarekin argi utzi genuen, eta nik uste dut hori izan behar dela hemendik aurrera ere sindikatutik egintreko lan. Atxikimendutik harago urratsak eman modu eraginkorrean lantokiak eta langileak oroarak aktibatzeko. Eta lehen aipatu duzu ere, Nafarroa suspertu plan hori orain badirudi prestatzen ari direla eta erabakiak hartzen, eta suposatzen dut hitz egiten diren gauzak ere jarraitzen ibiliko zaretela, ze azken finean garrantzitsua da, hori erabakitzen dena. Gu egia esateko oso irakurketa kritikoa egin dugu, oso eszeptikoak gara, gobernuak aurkeztutako txostena behin irakurrita ateratzen dugun ondorioa betikoarekin jarraitzea proposatzen delako, Gu horrekin oso kritikoa gara, gobernuak jada baki, eta horren aurrean proposatzen duguna da aukera hau aprobetxatzea bestelako eredu batera pasatzeko, bizitza erdigunean jarriko duen eredu batera. Eta horrek bizitza erdigunea jartzeak ere barnebiltzen ditu gure ustez preso eta iheslari politikoen egoera. Eskatzen dena da, beraien eskubideak aitortzea, bermatzea, eta horrekin batera ere bake justu bat lortze aldera urratsak ematea preso guztiak kalean eta etxean egon alizateko. Hori da dagoena eta gobernuak horrekiko konpromiso hartu behar ditu, esan dakoa askotan esan da, Estatu Espainolean egun dagoen gobernuak ere neurriak hartu dituela dispertsioarekin amaitzeko. Batzuk egon dira eta hori txalotzekoa da eta balioan jarri behar dugu, baina horrekin batera ere esan behar da momentu sartutako erabaki guztiak ez nahikoak izan direla. Horregatik, labadetik proposamen hau egiten dugu eta eszeptikoa gara. Ikusten dugulako gobernuari kostatzen zaiola urratsak ematea, modu eraginkor batean egungo realitatea aldatzeko, hori da egin behar duguna. Askotan plan eta neurri asko hartzen ditugu, baina betikoa izaten jarraitzen dugu, eta hori guretzat erabatez nahikoa da, eta hori da justua eraldatu nahi dugun errealitatea. Eta zeintzuk dira zuen ustez momentu hontan prioritatea duten gaiak?
azken finean orain badirudi pixka bat zuen ustez, momentu honetan zeintzuk diren agian prioritate gehien merezi duten gaiak, ze badirudi orain koronavirusa eta gero, konfinamendua eta gero ez, saturazio antzeko zerbait dagoela? Egia da, eta zu proposatzen duzuna da oso ariketa reala, ez? Lehentasunak zeitatu behar dira eta ondo definitu behar dira, ze guztiari heltzea ezinezkoa da. Nik igual nire ikuspuntutik, ez, lehen esan dugu, sindikalgintzaren ikuspuntutik enplegua bermatzearena ezinbestekoa izango da. Enpleguari gabe pobrezia ezartzen da eta hori niretzat oso oinarrizko elementu bat da. Eta gero presoen aferan aipatutakoa, nik uste dut euskal preso politikoen kolektiboak oso ondo finkatu zituela zeintzuk ziren bere lehentasunak, bereien bide horriaren baitan, eta guk horrekin bat egiten dugu. Ikusten duguna da, aipatutakoa, ez, dispertsoarekin amaitu behar dela, eta horrekiko neurri zehatzak, gobernuak askartu behar du prozesua eta preso guztiak Euskal Herrira ekartzea, guztut gainera koronavirusak sortutako krisiak agerian utzi duela errealitate eta behar hori, eta horrekin batera hiru laurdenak beteak dituzten presoak eta gaixotasun larriak dituztenak kalera atera behar dira. Hori da presoen aferan hartu behar den lehentasunezko neurriak. Oso zehatzak dira. Eta gero horrekin batera aipatutakoa, beste norabide bat marraztu behar dugu preso eta iheslari politiko guztiak etxean izateko, baina nik uste dut aipatu da moduan hori beste fase bat da eta norabide bat dela, ez? Momentuz hiru neurri horiek izango lirateke lehentasunezkoak, eta gainera hori ez dutela behar inolako diru kopururik, ez? Askotan gobernuak esaten dugu, eske zuek eskatzen duzuena oso garestia da, edo hori finantziatzeko arazoak ditugu. Presoen aferan proposatzen diren neurri guztiak doakoak dira, eta gainera eskubideen aldekoak. Orduan ez dugu inolako eragozpenik ikusten behingoz hartzeko. Ez dakit bukatzeko zerbait gehitu nahiko zenuken, edo mezuren bat bidali? Nik uste dut eta presoen afera honekin emozioak beti daude hor tartean, ez? Eta egoera oso larria denez, presa dugu, ez? Eta norabide horretan nik esango nuke, euskal preso politikoen kolektiboak markatutako bidea eta norabidea eraginkorra dela, eta nik uste dut proposatutako bide horrekin aukerak ditugula kartzelak usteko. Nik uste dut hori dela klabe, horretan sinestu behar dugula, eta badakit egoerak ez duela laguntzen, ez, pazientzia izateko, pazientzia gortuta dago, eta biziela una cuestión de vida o muerte gaztelaniaz esaten den moduan dela presoen afera, eta horrela hartu behar da, urgentzia eta garrantziarekin, nik uste dut hori perspektiba izan behar dugula, eta bide honek aukera ematen ditugula kartzelak usteko, alik eta lasterren eta horretarako ezinbestekoa dela ere aktibazio soziala. Mila esker, Imanol beste behin ere, gurekin egoteagatik. Zuei aukeragatik, bai. Ongi izan eta egongo gara beste batean ere. Berdin, animo. Agur. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Mila esker, hor egoteagatik eta bihar arte. Nah.